Inkestatxo bat? Vale. Nun sentitzaituten nik kilimak? Nere kasuen, pertsonalkin nik, Ben belarriatzien zako nuke, kiston kilimazkat hemen. Gio hemen bai, Zipentsa, hemen, eukitzei dut kilimak. Eta... Gerri buelta hontan, Hola, sentitzei dut kilimak, bai. Nola? Plazerra, nun ta nola sentitzeten? Plazerra... Horrek. Ez? Bai, horrek. Horrek emate baigu plazerra, horrek erantzun berko dugu, ez? Galderi zukin diazu, ale? Ia inoiz pentsatzen jarri naizen, kilima gain leku eta modu ezberdinetan ukitze ditugun, eta plazerra galdeutakun berriz, hori bakarrik ze berantzuten. Naiz sekula pentsatzen jarri. Zuke plazerra modu bakar batien lortu leikezula uste baezu, bakizu. Lardaxka, sexu, genero eta bikote aholkularitza zerbitzura jo leikezu.